Kermanen menua. Haupa, Ilenia, aspaldiko! Ai, Kerman, hau kasualitatea. Egia, baldaukazu kafetxe bat hartzeko astirik. Bai, noski, gustura gainera. Ederki orduan. Aizu, baina ezin naiz asko geratu, ez? Bihar afaria daukatetxean eta erosketak egin behar ditut. Ondoko tabernara joango gara. Ah, bale. Kafe ederra prestatzen dute. Bi ebakina hartuko ditugu. Eta patata tortilla ere gozo-gozo egiten dute. Bi pintxona eskatuko ditugu. Oso ondo. Ai, diru atera behar dut. Sosik abenagota. Nik ordainduko dut amaiketakoa, emakumea. Gehienez ere 3 eurona izango dira. Mila esker, Kerman. Baina hurrengoan nik konbidatuko zaitut, Konbidatu nazazu biharko afari horretara, Ezin dut, Kerman. Nire ezkon gurasoak datoz afaltzera. Maizki ez du 6 euro eta joan daitezela kebab batera. Gustura egingo nuke ez pentsa. Gogoan izan na atzizkia zenbatzaileari erantsiko diogula eta ez izenari. Horren bestez, 2 pintxo edota 3 euro dira forma egokiak. 2 pintxona eta 3 eurona ordea txartzat emango ditugu. Beraz, afari garrantzitsua daukazu bihar, Kerman, ez egin barre. Ez dakizu zeinen handi usteak diren nire ezkon gurasoak. Lasai, lagunduko dizut menua presatzen. Ados? Izugarri gustatzen zaizkit afariak antolatzea. Atera papera eta boligrafoa. Ze ondo, Kerman, mila esker. Dena den, prestatzen dudala ziur ez zaiela gustatuko. Zer iruditzen hasteko kroketa batzuk, Kroketak? Ba, ez zaizkit oso finak iruditzen. Gainera nik ez dakit kroketak prestatzen. Nik ere ez dakizkit kroketak prestatzen, neska? Izoztuak erosiko ditugu. Izoztuak nire ezkon gurasoentzat? Kerman, zu ez zaute burutik sano, Ederrak geratzen dira ba. Nik aspaldi utzen izkion kroketak eta tankerakoak prestatzeari. Sekulako lana ematen dute. Bueno, ondo da. Eta ondoren? Arrautzak, txorizo eta patatekin. Hori edonori gustatzen zaio. Ze horiek ere izoztuak? Arrautzak, ez neska? Ai, eskerrak. Baina patatak bai, zalantzarik gabe. Kerman! Izugarri gustatzen zaizkit afariak antolatzea, edota nik ez dakizkit kroketak prestatzen okerrak dira euskaraz. Horien lekuan, izugarri gustatzen zait afariak antolatzea, eta nik ez dakit kroketak prestatzen esango dugu. Zenbat lagun izango zarete afaltzeko? Balau, nire mutila Lander eta biok, eta nire ezkon gurasoak. Ba, flan bana jarriko diogu bakoitzari, eta honekin kitxo, egina menua. Baina nik ez dakit flana prestatzen. Ba, nik ere ez dakit flanak egiten. Eginak erosiko ditugu emakumea. Inorrez da konturatuko. Ai, Kerman, ez dakit, Kroketa eta patata izoztuak, dendako flanak. Esan dizut, ba nire ezkon gurasoak fin-finak direla? Lasai, maila dotore prestatu. Eta jakiak behar bezala aurkeztu eta egina dago kontua. Jakiak behar bezala aurkeztu? Ai, jatetxe dotoreetan bezala egingo dugu, Jaki normalentzat izen dotoreak asmatuko ditugu. Niri ikaragarri gustatzen zait izenak asmatzea. Adibidez, kroketak izoztuak dira, ezta? Bai. Ba, orduan, Antartidako hartzen gutizia izoztuak bere txirbil estaldura kurruskariarekin. Launa gutizia bakoitzarentzat. Ez dakin ipa, Eta arrautzak? Arrautza bana, txorizo zati bina, eta patatak ipini, eta orduan, mirari zuri gorriak, bekatu gorri, eta penitentzia kurruskariekin. Nik utzi diot patatak jateari, baina izen honekin jan egingo nituzke. Ba, nik uste hobe dugula jatetxe batera joatea. Eta flanak utzi pentsatzen. Esan izazu txefaren kreazio berezia dela, eta kitxo. Ja, eta edateko ze, brikeko ardoa?
Erotu algara. Antartidako hartzen gutiziak eta mirari zurigorriak ardo merke batekin janai dituzu? Nabaria da, ez zarela betere gurmeta. Gurmetu txadela erakutsi digu gaur Kermanek. Lehen zatian ikusi dugunez, na atzizkia zenbatzaileari ipintzen diogu. Beraz, 2 pintxo eta 3 euro dira forma egokiak. 2 pintxona eta 3 eurona ordea alde batera utziko ditugu. Bestalde, ez dakizkit kroketak prestatzen eta tankerakoak txartzat eman ditugu. Gogoratu, osagarri zuzena aditz izena dela eta horregatik aditza singularrean ipiniko dugu. Hauxe gaurko ikasgaia lagunok, zuek betikoa, honekin edo harekin, baina egin.